Bai, pixkat txikikeria dirudi, baina hori da pixkat gure, ez leloa, baina aldarrikatu nahi duguna, ez? Azkenean, ohituta gaude pixkat egunero albistegitan eta ikusten Mediterraneo itsasoko irudi latzgarri horiek, eta askotan pentsatzen dugu, ze egin dezaket ni, ez? Ni naiz arotza, ni naiz iturgin bat, musikari bat. Hori da pixka bat, ideia hau berez Galder Izagirri ohitu zitzaion bere garaian, eta beak esatezun, ez? Ni naiz musikaria eta argazkilaria, zer egin dezaket, ez? Nire posizio horretatik. Hori da zuzen pixkat Kikarakada proiektua bultzatu duena, norberak ezagutzen duen alor hori garatzea, eta pixkanaka sortzea nolabaiteko sare bat. Kasu honetan Galder Izagirrek egin dituena da argazkiak, eta gero batu gera nolabait proiektura Gaztezulotik ni, eta gero Oraitz Zaporeaketik. Orduan, nire kasuan gehiago igual kazetaritzatik, eta gero maketazio lan guzti hori Gaztezulon egin dugu baita ere. Eta azkenean egin duguna da, zuk egiten zenian Galderaren arira, bakoitzak bere posizio horretatik aletxo hori jarri, ez? Ez dugula zertan izan behar, sekulako, pertsona garrantzitsuak, baizik eta bakoitzak bere ondarrale hori jarrita nahikoa izaten dela. Hasiera baten esplikatzen dugunean pixkat arraroa da, baina egia da dirudena, baina askoz errazagoa dela. Da kanpaina bat, bakoitzak bere posiziotik, izan daiteke, bai diru aldetik, ze momentuz ekarpen txiki hauek ez dira oso garestiak. Esplikatuko pixkat pausoak nola dian, igual argiago ulertzen da. Hasiera batean, jarriko dugu salgai kikara hau, kikara laranja hau. Egia da jende askok esaten duenan laranja kolorea, ez da, egia da, ni pertsonalki denda baten ez dakit laranja koloreko kikara erosiko nuen, baina nahi izan dugu pixkat literatura moduko bat eraiki honen inguruan, egin nahi izan duguna da irudikatu salbamendu txalekoen kolorea. Eta metaforikoki edo hau izatea euskal elkartasunaren ikur edo gure txalekoa, ez? Baina pixka ja sormenaren aldetik edi joana. Orduan, orain egingo duguna da, kikara hau salgai jarriko dugu, 9-10 eurogatik. Orduan, hori ja lehenengo ondaraletxoa ja jendeak egin dezake, ez? Ekarpen hori egin dezake. Zertarako jarriko dugu kikara hau salgai? Gerora, Durangoko azokan argitaratuko dugu liburu bat finantziatzeko. Eta azken prozesua izango da, diru guzti hori bildu eta Lesbosera eraman, bertako haur errefuxiatuen hezkuntzara bideratzeko. Orduan, laguntza edo ekarpena izan daiteke kikara txiki hau erosiz, eta hor jendeak lagundu du, baina sarea gehiago luzatu daiteke. Izan daiteke gerora liburua erosiz baita ere aurrerago, edo baita ere kikarakada.eus webgunean zero kikarakada izeneko kanpaina txiki bat abiatu dugun, igual jendeak ez du nahi beste kikara bat bere etxean, edo ez du nahi liburu bat, diru ekarpen txikiak ere onartzen ditugu, eta nahi duenak azkenean 5 euro ez da gutxi hori izan dugu beti, azkenean bakoitzak bere tantatxoa eskaintzen duen bitartean, orduan, edozein ekarpen ongi etorria izango da, zentzu horretan. Guzti hau, egia da garraioa edo pixkat metafora guzti hori lotzen duena kikara dela, baina kikararen barruan dijoana txokolatea da. Orduan, txokolatearen arira galdetzen diazuna, lehenik eta behin irudikatu nahi izan dugu gure leloa edo gora txokolatezko irribarreak, igual txikikeria bada, baina ume guztik eduki beharko luken postasunerako tarte txiki hori, ez? Badirudi txokolatea jaten dugunean, umeak edo helduak. Minutu bat ez bada ere, pixkat postasuna edo ez, gozotasunerako une bat sortzen dela. Orduan, irudikatu nahi izan dugu baita ere, Lesboseko haurrek zergatik ezin duten txokolatezko une hori izan, ez? Behintzat, gustatuko litzaiguke proiektuaren aitzakiarekin jendearengan beste hausnarketa txiki bat piztutzea, eta hasieran egin diazun galderaren arira, bakoitzak bere eremu txikitik zerbait egitea, ez? Jendearen garun horretan beste klik bat egitea, baina klik pixkat aktiboagoa, ez bakarrik esatea, ze gogorra, ze latza, baizik eta pixkat, ez? Parte hartzea guzti honetan.